Baionako Monbar hoteleko atentatuaren 40. urteurrena bete da gaur. Galek inoiz egin zuen odoltsuena, 4 pertsona erail zituen egun hartan, gaur egun etxe bizitzak diren, baina garai hartan hotela zen eraikin honetan, Baiona txipiko Monbar hotela. 4 hamarkada beranduago saio berezia egingo dugu irailaren 25 honetan, orduan egun hartan gertatu zena aletzeko. Agustin Iratzustabarrena, Inazio Asteasuinzarra, Jose Mari Etxaniz eta Sabin Etxaide izan ziren duela 40 urte Galek egindako atentatu odoltsuaren biktimak. Gaueko 9 eta 4 gertatu zen Euskal Herri osoa hunkitu zuen erailketa. Egan dute oto xuri bat omen zen. Eta zuk hildakoak ezagutzen zenituen? Ba, lauak, biziki isakoatzinguekin eta lauak. Hona etortzen ziren? Antxoen guziz. Eta espazien etortzen, pasatzean karrikan beti erantzatetan bonjour, eta adio amatio, eta beti. Eletake libro behar holako gauzak ikustia. Zenta eskualdunak gia denak, odola badu eskualduna eta hola hiltzen ikusten dulaik halako atiten du. Paneko karrikako 24. zenbakian izan zen atentatu hartan, poliziak 9 milimetroko 15 bala topatu zituen. Hiltzaileak Pierre Frugoli eta Lucien Matei Marsillatik etorritako 2 mertzenario. Epaiketan, Amedoren aginduak jarraitzen zituztela aitortu zuten. Hilketa egin eta oso gutxira, oso laizter harrapatu zituzten Monbar hoteletik oso gertu. Santo Espiritu zubian, Etxeberri eta hainbat laguni esker. Gau hartan, atentatuen hilketaren lekuko eta protagonista bilakatu zen Etxeberri. Ni momentuan lagun batzuekin nintzen, ondoan den ostatu batean, Paneko karrikan bertan. Irungo gazte batzuk, haien artean Fermin Muguruza, etorri ziren lagun bat ikusterat, eta ni haiekin nintzen. Entzun nituen jaboz batzuk, petardo batzuk bezala, zalantzak nituen, eta teatu nintzen ostatutik. Eta han, justu momentu enten, Monbarreko atean ikusi nuen Galeko tipo bat, lujean zegoen tipo bat akabatzen, tiroka. Eta ordean sartu nintzen bezala ostaturat, eta lagunek erranien, jukatu nien, Galekoak dira, jabatu behar ditugu. Ez zuen zalantzarik izan eta korrika atera zen bi hiltzaileen gibeletik. Eskejera tartu zuten momentu baten buruan, Majengo karrikan ikusi ninduten bere atzetik eta ordean aputatu ninduten. Epoka hortan kotxeak aparkatuak ziren karrika hortan eta ni ordean kotxe baten gibilean gordetu nintzen. Oiek segitu zuten eta erriko etxearen direkzionean hartu zuten. Hor ikusi nuen persona bat, refusatu bat, bere kotxea aparkatzen. Joan nintzen bere gana eta errenion, ez aparkatu, oiek Galekoak dira eta jabatu behar ditugu. Bere kotxean igo nintzen eta hartu genuen karrikatibi bat eta gero Burnef karrika. Beste taldea, irungo gazteak jadanik antziren eta errakutsi ziguten bitipoak jadanik Santi Espiritu zubian iristen ari ziren. Ateatu ginen kotxetik eta ahapatu genituen tipoak, izan zen katazka pixka bat eta momentuan poliziak kotxe bat urbildu zen eta guk erran genian oiek jende batzuk hil dituzte Monbar hotelean atxilotu behar dituzie. Justu, segundu batzuk aintzina, botatu zituzten bere ahmak aturrin. Ordean ez zuten gehiago ahmarik. Guan bizi ginen Baionan eta bitxi ginen tokirat, beraz antzen jende batzu eta gorputzak ere hor ziren, odol asko bazen lujean. Hoitu behar da, hor mertzenarioak pagatuak ziren gorputzen araberan, gorputz kopuruen araberan. Zauritu bat hainbeste, hildako bat hainbeste, beraz, horiek denbora hartu zuten bat tiro botatzeko eta sortatzeko hilak zirela. Han egon ginen, luzaz, etorri ziren ere hildako baten emaztea, eta hori momentu oso bortitz eta hunkigarria izan zuen, da eskurritu zuelarik mantal horren azpian bere senara zela.
gero betikoak polizia etorri, hainbat konstatazio egin, eta gero beraz etxeratu ginen, eta biharmonean usaian bezala afitxak eman genituen auzoan manifestaldi bat antolatzeko, eta manifestaldi eta omenaldia egin genuen beraz biharmonean bertan. Ezagutzaren tirria zuen, bihotzean kokaturik. Eta gertatzen ari zen guztiaren begi, belarri eta ahots izan ziren garai hartan ere gatazka honen jarraipena egin zuten hainbat eta hainbat kazetari. Monparreko atentatuaz informatzeko ardura zutenen artean dago Beatriz Molajan endaiarra. Garaian Radio Euskadin kazetari lanetan ibilizenak kasiko 20 urtez, hurbiletik bizi izan zituen irailaren 25 hartako gertakariak. 40 urte pasa badira ere oraindik gogoratzen du bere koinatak eraileak izan ziren 4 pertsonak ikusi zituela, tirokatuak izan baino minutu gutxi batzuk lehenago. Et elle a été très traumatisée parce qu'une demi-heure après, évidemment, les ambulances, la police, etc. Oso traumatizatua zegoen agurtu eta ordu erdi geroago ikusi zituen poliziak, ambulantziak eta bar. Jaitsi zen, Pirineo estatuan atentatu bat ote zen galdetu zuen eta momentu horretan ohartu zen bizitza maite zuten gazte horiek erail zituztela. Sur le carreau, quoi. Ça l'a beaucoup traumatisée. Bere kuñata etzen unkitua izan zen bakarra. Beatriz Molajan kazetariaren esanetan denek segurtasun ezanen sentimendua zuten. Eta dena bere esanetan asolagabekeriaz jositako giro batean. Dans un climat, quand même, il faut le dire, d'indifférence. Asolagabetasuna batez ere eragileen partetik. Azpimarratu behar da, 27 hildako izan zirela, 1983tik 87ra. Ez da gutxi. Atzerapenarekin ohartzen naiz ez dela erreakziorik izan politikarien artean. Ez dute haserrerik adierazi garaian bizitakoaren aitzinean. Kazetari askoren artean pentsamendu bera partekatzen zutela dio. Segur ginen Espainiako estatuaren agindupean gertatzen zela. Ta hain zuzen garaian barne ministroa zen Jose Barrio Nubok aldarrikatzen du argiki El País egunkariari eskinitako elkarrizketa batean. Urteak pasata kazetariaren iritziz galen helburua beldurra eragitea zen. Con el miedo, pues la gente se echa por atrás. Beldurrarekin jendeak atzera jotzen duelako hori zen xedea, baina ez dute guztiz lortu. Ez da pentsatu ere. Ni mucho menos. Daniel Velez, prentsa argazkilariak ere ongi gogoratzen du Monbarreko atentatua, eta atsegin bereziarekin aipatzen die beti kazetaritzan hasi berri direnei ere. Transmisioa, hemen bezala, Asier Arbelaitz irratilariarekin. Le sang coulait dans le caniveau. Moi, j'ai jamais vu, j'en ai vu des attentats ici, il y en a eu, un truc, mais... Odola isurtzen lurrean, karrikan berean, hori ez du sekulan antziko, harrigarria izan zen. Sekulan ez zuen olakorik ikusi. Berehala, argazki hauek hartu zituen. Je rentre à la maison, j'ai fini le boulot. Lanetik ateratzean, jende hainiz bildua ikusi zuen, atentatua egin berria zen, berehala argazkiak hartu, polizia bertan zen, komisaldegia ondoan baizen. Astapen batean edozen gertakaria bezala ikusi zuen, geroago askila asterru hartu zen, galen atentatua gertatu zela. Sur le coup, on ne fait pas très attention, enfin, on arrive, on fait d'abord le boulot, tu sais, en vitesse, enfin en vitesse. Dena laster egin behar zen, argazkiak bordeleratik gortzeko, ez baita orain bezain erresa. Daniel Velezek ez du sekulan antziko. C'est ahurissant. Je sais pas. Moi, ça me reste toujours. Et ça, de toute façon, je vois la place de Vannes, je vois l'attentat du Montbard, ça restera. Enfin, moi, pour moi, journalistiquement, ça c'est un truc quand même assez inouï. Baina Monbarrekoa etzen kasu isolatu bat izan. Galek hainbat atentatu egin zituen Ipar Euskal Herrian 80. hamarkadan. Orotara, 27 pertsona erail zituen. Horietatik 9 hemen Baiona txipian. Baiona txipian bizi ginen, 9 hil izan dira 2 urtez, atentatu asko, zauritu asko,
eta gurentzat eguneroko realitatea bat zen, nik sartzen nintzenean ostatu batean, sartzen nintzen atearen entzinean. Soiteko nor sartzen zen eta bar. Segitzen genuen bizi normal bat egiten alde neurrian, baina beti adi egoiten ginen, auzoan nor mugitzen zen, poteo egiten genuelarik ostatuetan ere beti kasu egiten, askotan pertsona susmagarriak topatzen genituen, gero genituen besteko neurri batzuk batzuten txaleko bat gainean emana, edo batzutan ere armatuak ibiltzen. Gaur ere, 40 urte eta gero, nik ostatu batean sartzen naizenean beti atearen entzinean jartzen ez bizkarretik. Hango giro berezia zen, galek erran baitzuen, refusatuaz gain, refusatuekin ibiltzen ziren edo laguntzen zituzten jende guztiak jo mugak zirela. Lagun mina bat galdu dut, Benoa Pekazen, afera hortan, beste lagun batzuk hil dira, ezagutzen nituenak. Erra eta aserrea ere, gara jartan guk aseratik erraten maikenuen, hori espanol poliziak antolatutakoa zela, frantses polizia batzuen konplizitatearekin. Oroar garai hartan eta Monbarreko atentatuan gertatu zena ahantzi edo denboraren lozorroan galdu ez dadin, lanean dihardu 40 urte oroituz ekimen. Hor egon zen ere, estatuaren aldetik indarkeria, inoiz nolabait serio argitu ez dana. Normal eta beharrezkoa lizateke parlamentuko inkesta batzorde bat sortzea, pixkat egia diakiteko segertatu zen frantses aldetik, zenta espanol aldetik badakigu guti gora bera. Han izan dira investigazio batzuk, kondena batzuk, eta baina hemen ezer egia diakiteko, zenta bine usez biktimei eta bere familiek zor dugu egia hori. Frantses justiziak erakutsi du etzola bolontate handirik, naiz eta bakar batzuen jokaera zintzua izan dela eta saiatu dutela, juile batzuek, baionako juile batzuek gauzak argitzen eta ikertzen, baina oso minoritarioak ziren gainerateko juile eta prokuradoreak edo axolagaberekeria erakutsi dute edo erabat oztopatu dute hori guztia ikertzea. Beraz ez dut esperantza handirik edo ez bat ere frantses justiziaren gan. Gehiegi zentratu egiten gara memorian, baina kasu hauetan memoria ezin da eraiki, egia aldez aurretik eginda espadago orduan, oraindik eta bada egiaren unea, egi hori gizarteratzeko. Gauzak ezagutu behar dira, dokumentatu eta biktimak ere ezagutu, aitortu, importanta da geroari begira, eta hori guztia jakin behar da ez da berriz gerta, naiz eta gaurko garaiak aski lunak diren, baina importanta da hori ongi jakitea eta bezain bat ez gertatzeko berriz.